eskolara joan arte, etxean euskaraz egiten genuen. Aita euskalduna da, baina ama ez. Baina ama beti saiatu izan da eta aitarekin ikasi zuen, eta orduan eskolara joan arte, 3 urte, 4 urte izan arte, pues, defendatzen zen eta egiten zigun euskaraz. Gero eskolara joan ginenean, gaztelera ikasi genuen, eta hitz egiten genuen aitarekin dena euskaraz, eta ama zegoenean, orduan erderaz. Gure aitarengatik ez gendun euskaraz egingo etxean. Ez gure amagaitik, eta gure ama da euskalduna ez dena, berari esker egiten dugu euskaraz. Bai, berak esaten zuen, bera alboan egongo zela eta entzun egingo ziola aitari. Baina aitari eskatzen zion mesedez guri bere aurrean euskaraz egiteko. Berak ikasi nahi zuelako. Eta orduan, kasu honetan, gure etxean aitak eman digu hizkuntza, baina amak eman digu maitasun hori eta hizkuntzari balorea benetan amak eman dio. Ama Oroskokoa dut, Jauregi auzokoa, Dendari arte baserrian jaioa, bere gurasoak biak ere euskaldunak ziren, neure aititepako Zeberiokoa, eta neure amamamari Usuluze baserrikoa. Euskaldunak. Gogoan dut ere bai, askotan, ama haserretu egiten zirenean aitarekin beti euskaraz hitz egiten zigula, berak ez ulertzeko. Baina zer gertatzen da, azken finean gure aita belarri prest izan edo egin dela urtean poderioz, eta urtetan hainbeste euskara entzunda ere bai, jakin edo ulertzen du. Etxean jaso izan dute euskara modu naturalean, nire ama hizkuntza hori da, eta etxean euskaraz soilik hitz egiten zen. Arrotz edo arraro samar sentitu naiz nire inguruan, berez ingurune hau ez baita euskalduna bere horretan, ez? Beti esaten dute kuriosoa dela, baina ni ikastolan behin hasi nintzenean, orduan hasi nintzen erdaraz jakiten edo ikasten, jolastokietan nire kideekin batera harremantzen nintzenean. Ni Margo naiz. Frantziakoa naiz. Landetan bizi nintzen, eta hor klasean, institutoan, gaztelania eta ingeleseko klaseak nituen, baina orain gaztelania euskara baino asko hobeto erabiltzen dut. Duela gutxi, duela 3 urte, euskara ikasten hasi nintzen, udaleko euskaltegian. Eta orduan, orain 3 hizkuntza erabiltzen ditut. Nire senarra eta nire alabak elkari euskara hitz egiten diote. Orduan, ulertzeko beharrezkoa da euskara ikastea. Nire gurasoek egindako lana eta nire gurasoek eta beste hainbatek egindako lan eskerga horren bidez, jende asko euskaldundu garela uste dut, eta behintzat nahi dugunok ehuneko handi batean euskaraz bizi gaitezkela eskualde honetan bertan, nahi araldean. Eta hori altxor handi bat da, jendarteak lortu duena. Orain igual gutxiago, baina eta guztiren nabaritzen dut oraindik ere generoaren ezberdintasuna. Esango nuke pixkat gutxiago ikusten dela orain, orain gero eta denbora gehiago ematen dutelako aurrek aitekin. Orduan ikusten dut aitaren hizkuntza ereduak ere garrantzi handia duela. Baina gure garaian edo orain dela 20 urte, denbora gehiena amarekin egoten ziren. Amak egoten ziren denbora gehiago. Orduan nik uste dut, igual oker nago, baina amaren ama hizkuntza hori zela garrantzitsuena umeentzako. Ama hizkuntza dinot gainera, amak transmititu izan digulako hori. Euskara guri amaren bitartez heldu izan zaigulako. Eta ni adibide bat besterik ez naiz, baina Euskal Herrian
Batipat hemen Aiaraldean eta Bizkaian asko eta asko izan dira amaren bitartez euskara jaso izan dutenak. Ama hizkuntza, ze berez euskara ni badakit emakumea dela. Bagarela belaunaldi berri batzuk orain guraso izaten hasi garenak, eta belaunaldi berri horretan gehiengoak euskara badakigu, jakin badakigu. Eta nire kasuan euskaraz bizitzeko hautua beste inflexio puntu batetan eman zen, baina nik uste dut jende askoren euskaraz bizitzeko hautua inflexio puntu honetan zehazki ematen dela, ez? Guraso izatea erabakitzen duzunean. Guraso gazte horiek agian bere lagun artean daudenean edo lanean daudenean erdaraz arituko dira, beste hizkuntza batean arituko dira, baina seme-alabekin ari direnean asko eta asko euskaraz egiten saiatzen dira. Etxean ere seme-alabak presente dauden guztietan euskaraz aritzen saiatzen dira. Ausart asko dagoelako, naiz eta bere bikoteak euskaraz egiteko gauza ez izan, beraiek autu propioz hizkuntza aldatu eta beraien seme-alabekin euskaraz egiteko erabakia hartu dutelako, ez? Eta niri erabaki ausarta, kontzientea eta komplexua iruditzen zait, eta uste dut bide horretan badagoela jende asko. Txikitan barnetegia izan zen, bai. Eta nire ama euskaldunakoa da, nire aitite hemengoa izan zen. Nire alaba euskara mintzatzen da. Eta hori garrantzitsuena da nire alaba ulertzea. Umea hastea euskaraz bizi den inguru baten eta euskaraz bizi den jendearekin. Ez bakarrik hizkuntza. Ze hizkuntza, egia esanik gainera suerte eduki dut, eta inguruan ingurukoak ere euskalduna dira, bikotea euskalduna da, bere familia bai, orduan aukera asko daukagu euskaraz bizitzeko. Baina nahiko nuke hori, mundu osoa euskal hizkuntzari eta kulturaren inguruan izan dezan umeak. Etorkizunera begira, erronka asko izango ditugu, baina digitalizazioa, enpresak, horiek guztiak emakumetzen espaldin baditugu, arazo bat izango dugu. Baina baita ere bai, arazo bat ez bakarri feminismoaren aldetik, baita euskararen bitartez, edo euskararen aldetik ere bai. Eskolak egin dezake bere lana, eskolak akademikoki hizkuntza bat irakatsi dezake, baina erabilera bera ez baldin bada bizitzako gainontzeko esparrutan ematen, hizkuntza akademiko izaten bukatuko du. Bukatu izan du urte askotan eta bukatzeko arriskua dauka ez baldin badugu kalera ateratzen. Eta gure bizitza euskaraz egitera ausartzen. Lotzaketik gabe, hori ala, erabili behar dugu gure hizkuntza. Hizkuntza dela, dena, esan dut, nik hizkuntzaren barruan, hizkuntzaren transmisioan ikusten dut azkenean kultura bat, bizitzeko modu bat. Orduan ikusten dut umeekin, eta nire lanean ere ikusten dut, ez? Umeak zein hizkuntzatan hasten diren etxean, transmisio oso bat dago, kulturaren transmisio bat dago, bizitzeko modu bat, azkenean zuk barrutik euskalduna zarenean, transmisioa ere euskalduna da. Feminismoa eta euskal zaletasuna, hau da, euskara eta feminismoa, militantzia bereko bi alderdi direla, biak eskutik doazela. Eta gure lurraldean, gure herrian, horrela ere jarraitu behar duela. Emakumea, edo emakumeak, edo feminismoa euskarari lotuta eta euskara emakumeei. Asko zor diotelako batak besteari.